Aurreko e, urrian ja dagoeneko egin genuen ba, e, gure planaren, ekonomia suspertzeko planaren zera azalpena, eta orain guan egin da zehaztu. Guk e, balak hartu genuen konpromisoa eta izan zan berreun milioieko inbesioa egitera ekonomia berpizteko, legealdi osoan eta urte bakoitzean berrogeita mar milioi euro hori gogoan izango duzu, e, prentsa horroko hori ba, urrian e, egin genuen lako. Guk gaur argostuko duguna izango da industriari eskenitakoa, eh? beraz, eh, ikustu duzen bezala atal, atal importante nahi izango letzateke, industriari eskenia, eta eh, kantidade ekonomikoa izango letzateke, hogeita zazpi milioi tardikoa. Eta gaurkoan, <coughs> Baur izan bizkaldez, hogeita zazpi milioi tardi eskeniko dizkiogu, e, berrogei programa <coughs> izango hori dateke, eta berrogei programa horiek labur biltzen dira edo pilatzen dira esango dezagu bost atal nagusitan. Beraz guretzako oso importantea da ekosistema industrial hori Gipuzkoakoa indartzea. Eta indartzen dugu e, garbi daukagu haundi eta txiki enpresa guztiei gure laguntza eta gure babesa eskeniz. Guk ez dugu diskriminatuko enpresarik bere tamaino horrengatik. Gu garbi daukagu ekosistema horrek sortzen duela oso sare estua gipuzkoan eta enpresa traktoreak lotzen direla enpresa auxiliarrekin txikiagoekin eta denen artean sortzen dugula gipuzkoa lehiakor bat industrial ikuspegitik. Gipuzkoa eta gipuzkoako enpresak pertsonen komunitate, batzu direla. Eta beraz, guk nahi dugu enpresan barruan harremanak hobetzea eta estutzea. Enpresan, enpresak direlako pertsonen komunitate batzuk. Eta guk ez dugu enpresan barruan Conflicto a etaliscarranay, gunaydugunada el carlana. programa jarico de yubo, Marchan. Tenemos un ecosistema industrial pujante, potente, compuesto por empresas pequeñas, auxiliares y también por empresas tractoras que tienen producto propio, que tienen capacidad de exportación. Pues bien, esa red, ese ecosistema, en su conjunto es el que queremos alimentar. No vamos a discriminar a ninguna empresa por su tamaño. Gipuzko kofor aldunditik eskaintzen ditugun e, zerbitzu edo arreta guztiak e, azkartu, erraztu, eh zuzeneko arreta bat eskaini eta tramitazio e, azkarra eta eta errez bat eskaini batez ere enpresetan diarduten eta gure laguntzak eskatzen dituzten pertsona guztiei. Zerbitzu pertsonalizatu bat eskainiko zaie, errezagoa, agiljagoa eta batez ere e, lortu nahi duguna da gertutasuna. Y para ello, lo que vamos a hacer también es eh, reforzar eh, todos nuestros servicios con una atención más directa, más personalizada, menos burocrática eh, y llegando a acercarnos a esas empresas. ¿no? Queremos tener ese acercamiento y crear ese clima de confianza entre las empresas y la Diputación.